Kongresuak bertan behera utzi zuen asteartean PP-ren, Voxen, Juntsen eta UPN-ren botoekin Omnibus errege lege dekretua, pentsioen balioa handitzea jasotzen zuena. Hori dela eta gaur hemen elkartu gara PP-ren egoitzaren aurrean talde horien eta bereziki PP-ren eta UPN-ren jokabidea gaitzesteko eta sumintzeko. Onartezina da pentsioak handitzearen aurka bozkatzea eta lotsagarria da eskubide hori trukerako txanpon izatea alderdien arteko eztabaidetan. ¡UPN escucha! ¡Pensionistas en lucha! ¡Pensiones se defienden! Kaixo lagun, gure lana gustuko baduzu egin zaitez bazkide. Pentsioak automatikoki errebalorizatzea eta urteko berrikuspena berrezartzea eskatzen dugu, pentsioen erosteko ahalmenaren galera posible konpentsatzeko. Gutxieneko pentsioak nabarmen nobetzea eskatzen dugu, igoera gora behera miserableak izaten jarraitzen baitute. Gutxieneko pentsioa lanbide arteko gutxieneko soldatarekin parekatzea eskatzen dugu. Genero arrakalaren kronifikazioa eta adinekoentzako diru sarrera nahikorik eza eragozteko. Lan bizitza oso baten ondoren gure bizi baldintzak urtez urte nola hondatzen diren ikusten baitugu. Ez dugu etsiko. Pentsionistak aurrera!